Goazen ikastaro berri bat sortzea gure ikastetxeko Moodleen. Hortarako jakin behar duen lehenengo gauze da, irakasleok ez dugula baimenik ikastara sortzeko. Bai? Ikastaro berri bat, erronka batentzat edo modulo batentzat sortu nahiko bagenu, tutorearen gana jo beharko genuke. Bai? Tutorek izango belako eskubidea ikastaroa sortzeko. Beraz, hemen ikusiko dugun bideo gida hau, tutorentzako izango da. Orduan, tutorea sartuko naiz tutore bezala, Moodleen ere kontukin, betiko lekun, bai? Eta, adibidez, baldin naiz, sare informatika sistemen administrazioko tutoretako bat, bertara sartu, kategoria hortara sartu, eta hemen dazkego gainen arteko ikastarok, bai? Ikusten zuen ikastarok, sintaxi antzekokin sortuta adibidez modulok, badaude baita ere erronkak, eta, aparte badaude irakasleen txoko bat, laborategik, hemen daukeu gure egitura. Hortarako zein behar dugu, eskubiko zutaben, zutabea jun, bakizue posible dela zutabeaz ikustea, betikoa dau, ikusteko hemengo botoia sakatuta ekitxo. Orduan, hemen berak jaizte bali magea, kudeaketa atalen, badaku aukera bat, kudeatu kategoria hau izenekoa. Klikatu bertan, eta bertan klikatzetenen, ikusiko lehenengo atala kategoriak sortzekoa, horrezteko ezarrikutuko, bera jarraitukoek, eta hemen azaltze zait gure kategoria, gure zikloa, eta sortu beste ikastaro bat. Orduan, ingotena da, klikatuko bertan, eta galdezitena da ikastaro berri bat sortzeko lehendabizi izen orokorra zein lan. Hortako, pixka eta errespetatu ikusiko zuen bezala, errespetatu orain arte daukezuen izenak, sintaxik, ikastaro sintaxik, adibidez bat, IS3 erronkak, imaginatu nahi dela bigarren erronka edo zerbait olakoa sortu, errespetatuko dugu pixka ditxura. Bestalde, gero hemen hau izan dutzeke izen osoa, azaltzeana, baina baita ere jarri behar dut izen laburru bat. Izen laburroi jartzeako, eozien jartzea daukezue. Nik kasu honetan jarriko antzeko zerbait, laburtuta, baina importantegoa da, goiko izen hau txukuna izatea, hau da, bai ikasle eta bai irakaslek izen hau ikusiko deulako. Orduan, dena bertan utziko, bere hortan, baina hemen badakeu Moodle berri honetan aukera bat, irudi bat sartzeko. Hemen sartze den irudi hau, goran deskribapena eta hemen irudia. Irudia azalduko zaio ikaslei edo irakaslei, Moodlea sartzeanen, ikusten bezala itxura honekin azalduko zaio Moodlea, orduan da, hemen azaltzean irudia. Ikastaro honek ez dauke irudik, adibidez ikusten ez daukela irudik. Moodlek beak aizleitu jo bat, automatikoki, honek ez dauke, baina batzuk baditut jarrita irudikin. Nik uste irudi jartzea, importantea dela biztaldetiken lehenago identifikatzeko ikastaroa. Orduan daukezu gero ikastaro formatoa, hau aurreago ikusiko dugu, beste bideo gida baten, ze formatu eman dezaken, ze irakasleke posible du gero formatu aldatzea. Nik tutore bezala, utziko ditut, hemendik aurrea, gauzek dauden bezala. Orduan, gorde eta itzuliko naiz, ikastarora, eta ikusiko duna da, sortuko zaigula ikastaro berri bat kategoria honetan. Hau da, sortu duen berrie, utxik egongo da, sartuko naiz bertara, eta orduan, tutore bezala falta zaiten, ikusten zu utxi daula, falta zaiten eragiketa bakarra, badakuzue beste bideo bat, baina izango litzeke irakaslea, dagokion irakaslea bertan matrikulatzea. Eta hemen daukuzue aukera, hartzu irakaslea eta matrikulatu. Hortako badaukuzue beste bideo gida bat.